Esfortzua zerbait lortzeko, zailtasunak gainditzeko. Bide zailetatik mendietan gora, bakardadean, gure bizien antzera. Esaidak Imanol, haizeak eraman aldizkik gure animoiuak? Erreken ur soinuen artean antzeman aldituk gure eskerritzak? Atzera begiratu eta ikusi aldituk oinez egin ezin dutenak, ire atzetik korrika. Konturatu alaiz, entzun edo ikusi ezin dutenek, ire korrika pausoak sentitu dituztela. Gaixotasuna pairatzen dutenei bizipoza eman diekela. Zenbat gauza ulertzeko zailtasunak dutenek ulertu dutela, egindekena handia dela. Konturatu alaiz Imanol, bihotz urdin mordo baten barruan, betirako izango aizela.